berria orkestera zatoz Durangora. Zer kontatuko zenioke publikoari diskoni buruz? Diska oso pertsonala da, barne mundu bat zabaltzen duena, eta uste dut interesgarri edala, hausnarketa desberdinek aurkezten dielako bizitzako esperientzia desberdinen inguruen. Zelan sortu zen diskonen ideia? Txikitatik izan abeslaria eta bai proiektu desberdinetan hartu izan dut parte, baina inoz ez dut eman aurrera pausua bakarkako zerbait ataratzeko eta orain izan da momentua, beraz hortik abiatu nintzen. Eta zelakoa izan da sormen prozesua? Oso polita, geldoa eta bere denborak errespetatuta. Asko disfrutatu dut, asko ikasi dut, asko dakien jentearekin egin dut lan eta asko barneratu dut. Bidaliko diezu mezu bat abusukide guztiei? Abusukidei bialtzen dut ziedan mesue da euskeri ezaintzeko, euskeri praktikatzeko, autu bat ala euskera seki eta gure autu beti izango dela horretan jardutie, beraz zuek bai egin deizuela. Eta zuk hemen zer egiten dozu? Musika estolatik euskal kultura babesten dugu eta horregatik uste dugu Durangoko azoka oso hitzordu garrantzitsua dela.